agintzariaren zain. Guanek gure bataiatu zuen. Zuek ordea, Espiritu Santuaz izango zarete bataiatuak Bizurrik zeudenek eta esan zioten. Jauna, orain egin baduzu beretik Israel berema? Eta Jesusek, ez dagokiz ez zuei aitak bere eskuraztenuneak eta galerak. Espiritu Santua etorriko zaizuenean hartuko duzuen da nire aitorra izateko. Jerusalenen udea guztian, Samarian eta lurraren azken meretaraino. Hori esanik igo egin zen, eta otei batek kortezien begik hauetik. Zerura nola zikoan begira zerbera, zuri zantzitako diruzen aurkeztu zitzaizkinen eta esan zieten. Galilearo, zerra zaudetu da zerura begira? Zuek utzi eta zerura edozer Jesus hori berriz etziko da, baten ikusi duzuen bezala. Jaunak esana? Gauza guztiak olpean jarri zizkion, eta bera guztien gainetik buru ezagiri hori zaren. Elizabeariz are gorputza da, guztietan guztia betetzen denaren betea. Komen esana? Ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek aurrez agindu zien mendira. Ura ikusi zutenean, auspez agur egin zioten. Batzuk ordea, zalantzan zeuden, eta Jesusek hurbildurik onena hitz egin zien. Aginpide oso eman zain neri zerulurretan. Zoazte eta egin ikasleak herrialde guztietatik, bataia itzazuen aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, eta erakutsi haiei nik agindu dizuedan guztia betetzen.
Begira, ni zuekin nauzue egunero, munduaren azken egunen arte, jaunak esana.
Sinisten dut jagoiko aita guzti du, zeru lurren eginea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekadua krutzean iltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jagoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza.
eta munduaren epaile eta jauren jaure genia. Zerura doa, ez gure giza izate apaletik urruntzeko, baizik guri itxaropen bizi emateko. Gu ere, haren gorputzeko atal geranok, joango gerala egunen batean, bera gure burua sartu den erreilura. Horregatik, pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guztiek ere, horregatik dute beti zure gaitzaren gorespena kantatzen. Santu zerabai jauna eta sakutako guztiaren iturri, santu egizkizua da, odetako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, hori hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio hortatik, hau ere gorputza da zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio hortatik, hau nere odolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztule hau nere horretarri. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Berezekin, Bautista Sukuntza, Ramon Catalina, Bautista, Javier Belontzara, Joseba, Agela, Anastasio Telesfora, Uri, Javier, eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz dakizkiduaren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Boatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure setzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan,
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei bakea, uzten dizuet nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea.
ebatzeko motoiz. Jaiko altuzte du betilekoa, lur honetan bertan ematen dizkiguzu zeruko ondasunak. Egizu, gure indar guztiz alegin gaitezela Kristorekin bizi izaten, berarekan eman diguzun ezkero, zure jaikotasunean, zurekin bat egitea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta gure Kristorekin. Eskerrik asko gure gurasoei eta etxekoei telefona hartzeko aukera eman eta bidean lagundu diguzuela. Eskerrik asko gaurko izkizuna prestatzen, abestiak abesten eta eliza kantatzen lagundu diguzu. Eta baita Enasi eta Santi abesten ere. Eskerrik asko. Thank you.